Tafallako ikastolan, inguruneari eta gure ikasleen beharrei egokituz, sustrai proiektua abian jarri dugu. Ikastolek dugun 50 urtetako esperientziari esker. Ikastolen marko pedagogiko berritzaile hau, azken urteetan psikologia, neurosientzia eta etologian egindako ikerketetan oinarritzen da. Haurrezkuntzako etapa oso garrantzitsua da. Bertan finkatuko baitira geroko garapenaren oinarriak. Haurra bere ikasketa prozesuaren protagonista da, erritmo propioak markatuz. Konfiantzazko giro lasai batean, bere senak asetzen ditu testuinguru aberats baten bidez. Bere gaitasunak ahalik eta gehien garatzen dituen bitartean. Irakasleak haurra zaindu, ulertu eta behatuko du, bere zailtasunetan lagunduz. Aldi berean, proiektu eta erronka motibagarriak proposatuko dizkio. Haurrezkuntza, interesgune desberdinetan antolatua dago. Espazio simbolikoa, ikerketa eta sormena lantzeko espazioa, eraikuntza eremua eta mugimendu espazioa. Hainbat momentuetan, haurrak askatasun osoa du bere miatzesena asetzeko. Intentzio pedagogiko batekin antolatua dagoen espazio bakoitzak, maila desberdinetako erronkak proposatzen dizkio haurrari. Honen helburua, txikiaren zirrara eragitea da, eta honela, ikasteko prozesu arrakastatsu eta eraginkorra emango da. Emozioei arreta handia eskintzen diegu. Gure ikastolako hezitzaileek haurren beharrak ulertu behar dituzte, haien jokabideak interpretatzen jakin behar dute, harreman afektibo seguruak sustatuz. Izan ere, segurtasun afektiboa miatzesena pizteko baldintzetako bat da. Adin desberdinetako haurrak zirkulazio librearen bidez gune berean egoten dira. Zaharrenek zaintzasena asetzen duten bitartean, txikienek imitazioaren bitartez ikasten dute. Elementu naturalek ikerketarako sena indartu, jakinmina estimulatu eta haurren arteko interakzioa sustatzen dute. Horregatik, kanpoko espazioak ere garrantzia handia du. Haurrezkuntzako etapan zehar, haurrak oinarrizko konpetentzia orokorrak bereganatzen hasiko da. Hauexek dira konpetentziak: izaten ikasi, elkar bizitzen ikasi, komunikatzen ikasi eta pentsatzen eta ikasten ikasi. Erronka berriei ilusioz erantzunez, aurrera goaz Tafallako ikastola, 21. mendeko hezkuntzarako bidean.